Ezkerraldean 215.000 pertsona baino gehiago bizi gara. Bizkaiko biztanleriaren 18%. Eta biztanleriaren zahartze prozesua oso nabaria da gurean. Bizkaiko batez bestekoa baino bizi baldintza okerragoak pairatzen ditugu. Datuek indize handiagoak ematen baitituzte emakumeen langabezia tasetan. Ezkerraldeak herri honen garapen ekonomikorako oinarriak finkatu zituen bere garaian eta gaur egun ingurumen kostuak ez ezik, kostu sozialak ere bere gain hartzen ditu. Horregatik aldarrikatzen dugu Bizkaiko zati honi lehentasunezko arreta eman behar zaiola. Baita zaintza politiketan ere. Zaintzak gizarte eta genero desberdintasunen iturri ere bihurtu dira. Erakundeek porrot egin dute eta zaintzaren ardura beren gain hartuko duten egitura publikorik ez dagoenez, oraindik familiei edo baliabide pribazituei dagozkie. Familien, emakumeen eta gaitasun ekonomikoaren mende ez dagoen sistema baterantz joan behar dugu zaintza arloetan. Horregatik, gure proposamen guztiak zaintza sistema berri bat garatzera bideratuta daude, arlo publikoan eta komunitarioa oinarritua. Kapaz izan behar dugu politika berriak aurkitzeko, jendearen bizi baldintzak hobetzea helburu izango dutenak. Hona hemen gure proposamen batzuk. Familia bateragarri egiteko neurriak. Gizarteratzeko legea, bizitza duinak bermatuko dituena. Doako zaintza zerbitzua. Pentsio guztiak gutxienez 1.080 eurokoak izatea. Kalitatea zaintzeko sare publikoa. 200 euro seme-alaba bakoitzeko 18 urtera arte. Zaintzan aritu ziren emakumeentzako konpentsazio funtsa. Lan balditza duinak zainketen sektorean, osakidetzan, egoitzak, eskuhartze soziala. Etxez etzeko laguntza zerbitzuan prestazio gehiago, intentsitate handiago, prezioen jaitziera, edo besteak beste, egoitzetarako ratioak hobetzea. Zaintzaren krisi sakon batean murgildurik gauden honetan eta mugimendu feministak zaintza sistema publiko komunitario bat eraikitzeko bidean erakunde publikoak interbalatu dituen honetan, zaintza beharrezkoa den ondasun unibertsal bezala onartu. Familiaren mutik atera eta zaintzen duten erakundetzeak sortzea da herri bezala dugun premia handienetako bat. Eta Euskal Herria Bildun horretarako konpromisoa hartzen dugu eta horretarako bi neurri nabarmendu nahi ditugu. Zaintza sistema publiko komunitarioari buruzko herri itunerako mahaia sortzea da lehena. Organo intersektorial honetan zaintza sistema publiko komunitarioari eta gizarte zerbitzuen euskal sistemari dagozkion hausnarketa eta erabakiak hartuko dira. Mugimendu feminista, aditu eta antolatutako gizarte zibilaren sindikatu erabiltzaile eta zenitartekoen elkarte, arloko eragile eta instituzio ezberdinetan zaintzen antolaketaren inguruko eztabaida eta proposamenak lantzeko elkarrizketa eta elkarlanerako espazioa izango da. Herri erronka honi modu koordinatuan eta konpartituan erantzun behar diogu. Sektore ezberdinetako jakintza aktibatu eta elkarlana sustatuz. Gobernantza kooperatiboa eskatzen duen garaiko erronka nagusienetakoa da, eta herri bezala erantzun behar diogu. Zaintzen unibertsalizazioa eta aukera askea bermatuko duen lege berri bat atera beharko litzateke hemendik. Zaintzaren arloan beharrezkoa da jauzia ematea eta horren aldeko konpromisoa hartzen dugu. Erakundetze berria egituratzeko, elkarrizketa eta elkarlanerako espazioak sortzeko, zaintza arloko lurralde arteko edo errentagatiko desberdintasunekin amaitzeko edo arloko lan baldintzak nabarmen hobetzeko. Zaintzetan ere, aldaketa eman behar diogu orain. Eta herri aktibazioa aberats bat dugu herri
horri heldu ahal izateko. Euskal Herria Bildun prest gaude espazio partekatu horretan ekimena hartu eta zaintza pertsona guztien bizitza duinak bermatuko dituen eredu batera eramatea.